Azkenean, Atletikek irabazi zuen eta bapo ospatu duzue, ase posa. Asteburu eguzkitzu honetarako planik ez, adi egon urrengo minutuari elkarrekin eskualdeko agenda deialdieri birpaso emango baitiegu. Larun batean, Urduñako gazte eguna ospatuko da. Umeentzako jolasak, trikipoteoa, bazkaria, kontzertuak eta askoz gehiago. Eta Urduñan ez dira gazteak soilik protagonista izango. Jubilatuen etxean, zumba saioa dagoelako. Aretako kulturretzean sorgin zapatuak saioa. Laudioko kasinoan Dr. Lawsonen kontzertua. Laudion ere San Pedro elizan Arteon abesbatzaren kontzertua. Eta larunbatarekin amaitzeko Laudioko sorgin tabernan 3 kontzertu dituzue. Igandean ere egun polita Orozkon dantzari eguna ospatuko baita. Eta arespalditzan erismagoaren ikuskizuna, askaria eta tailerrak. Agenda deialdian sakondu nahi izanez gero, badakizue, bizitatu aiaraldea.eus. Agerikoa da, asteburu on Aiaraldean, dantza eta musika protagonista izango direla. Beraz, astindu gorputzak aiaraldearrak!